gure lagun eta senideekiko maitasunak ez du etenik. Azken hilabeteetan euskal preso batzuk gerturatuak izan dira. Beste batzuk euskal herriratuak, baina guk argi dekogu etxean eta aske nahi ditugula. Besarka estu bat bidali nahi diegu, bai estatu espainoleko zein estatu frantseseko kartzeletan dauden presoi, eta bereziki euskal herriko kartzeletan dauden eta gaur guen zuten ari diren Basauriko kartzelan dauden lagunei, Agus Almaraz Larrañagari, Irkus Badillori, Iñaki Bilbauri, Egoitz Kotori, Unai Fano, Iñaki Garcés, Aitor Herrera, Aitzol Maurtua, Ugaitz Pérez, Juan Carlos Subijana, Martuteneko kartzelan dauden Arkaitz Agoten, Carlos Apestegia, Joseba Arregi, Mikel Arrieta, Xabiera Tristai, Aitor Esnaola, Raúl Fuentes, Oscar Bijauregi, Asier Carrera, Jordan Martitegi, Francisco José Ramada, Mikel San Arginirio, Itxaso Zaldua, eta Arabako Zabaiako kartzelan dauden Lierare Txabaleta, Iñaki Armendariz, Ainhoa Barbarin, Asier Bengoa, Garikoi García, Marisol Iparragirre, Carmelo Lautirica, Roberto Lebrero, Ángel López, Unai López, Gorka Lorán, Asier Mardonés, Patxi Márquez, Igor Martínez de Osaba, Aitor Olaizola, Josune Oña, Sigor Orbe, Sergio Polo, Balbino Saez, Gorka Vidal, Iratze Yáñez, eta Jon Zubiaurre. Eta hauetaz gain, aitamen izentroan dagoen Kepa Arronategiri, Ibon Iparragirre di, eta etxean preso dauden Xabier Agirre, Sebas Etxaniz, Jose Ramon Foruria, Aitor Gogorza, Frederik Aramburu, Urko Labeaga, Xus Martín, Idoia Martínez, Xavi Pérez eta Emilio Salaberria. Animo asko eta eutzi, danon artean lortuko dugula eta maite zaituztegula. Eutzi kideak!